Ogasun eta Finantzen Foru Sailak jadanik 30 enpresari ezeztatu die identifikazio fiskaleko zenbakia, iruzur fiskala edo beste irregulartasun garrantzitsu batzuk egiteagatik. Enpresa leku ez ezagunean egotea edo enpresak eratu denetik epe luzean inolako jarduerarik egin ez izana, adibidez. Enpresa horien izenak Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu dira ekainetik gaur arte. Gaur egun beste 15 enpresen kasuan ezeztatzeko prozesua hasita dago. Identifikazio hori edozein eragiketa egiteko nahitaezkoa da. Iruzur fiskalaren aurkako borroka etengabeko lana da Bizkaiko Foru Ogasuneko ikuskari taldearentzat. 2011ko ekitaldian, 560 milioi euroko iruzurra atera zuen argitara Aldundiak, ustezko delituen 16 txosten bidali zituen fiskaltzara eta Bizkaiko zergadunen 59 milioi datu baino gehiago trukatu zituen beste zerga administrazio batzuekin. IFZ kentzea Bizkaiko Ogasun eta Finantzen Foru Sailak iruzurraren kontra erabilitako azken tresnetako bat da.